Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri berriro ere FIFA 23 honetara, eta hemen jarraitzen dugu Hard Erickson YouTube saioarekin, eta gaso honetan partida Tottenham kontra jokatuko dugu etxean, eta zer moduz moldatzen garen aurreko partiduan irabazi ostean sailkapenaren lehen postuan gaude, eta esatuko gara postu hori mantentzen eta lizatekotan distantzia ateratzen bigarrengoari. Beraz, aurrera goaz. Aldaketak. Gaso honetan Inge joango da aulkira. Leopold sartuko dugu. Charles hemen Jamesen gatik. Stikova. Uste dut horrela ongi goazela. Beraz, aurrera goaz. Arraltzeko deko ordu bietan Amaikakoak. Sekulako giro armaietan partidu honetarako, Londreseko derbi honetan. Eurak hasiko dira baloiarekin esango nuke. Right, bezan England. Kontra dezagun apur bat baloia hasiera honetan. Erix eskuineko galera zabaldutzuna sortzeko erdirak eta reiten ez da heldu. Baloia dugun bitartean, eurak ez dute erasorik egingo. Erasorik gabe.
Carter. Ondo Erickson. Hor ez da ezer gertatu. Ai. Vale. Aukerarik ezagunean babestaldera. Erickson. Vale. Kontuz. Eskerrak, lehen aurkara horri aurak, bezen inglan, uste dut esan dela. Gaur nore laburra, Eta gola. Arriskutsu esan da, agian lehen daiziko aukeran kerrekin sartu beharko nuke gola, edo aukera aliatu, bueno, gauza dongi atera dela ba. Vale, borratu gara. Ai, zera erdia, kontrol gaiago behar dugu. Ui, agian txartela. Gorri arzen edu rango partiduan, Harderrak ezin duela jokatu. Harder hor. Ezin da jarri. Berdin da. Esku batera. Hori leku asmatu dugula. Vale. Ezan egin gara.
Sanker, atzera. Vale, horra ez. Eriotz bat ezen egin nahi genuen aukera, no. Harder egin zudakizuna. Erdirak eta... ez da heldu. Girbi, Leo pausarea barruan, jortik eta zenlako gola. Aldaketa top denanen. Bueno. Sanker. Carter. Muy me libráis. Vale. Perisi, Carter. Cuthbert ez da asko sartu jokoan. Bueno, esok minutuak izango dituz. Brasil, Iwaguchi. Epa. Gurorreiten barrura. Bat gutxe horrekin mentzat aurrartu dugu. Eskarrekin hortik gutxe egiteko aukera gutxe zituen Gurorreitenek. Eta ez gure erreitenek. Bueno, biak ondo goritzate gazonetan. Ongi ate, señor, bigarren gola ekidin du.
Ez... libratu gara. Gutxi batik izan bada ere. Zutoin da jaurtik eta... Vale, eskerra. Ondo egin daur defentsako Sanker gelditzen. Eta Sankerren gola berriz ere. 8. denboraldi honetan. Okeres banago behintzat. Epa, kamara. Eta honekin garaipena balgutxiagorekin gogor gehiago sartzeko gai izan gara. Eurak ere aukerak ez dituzte baliatu. Eta horrek eman digu guretzat garaipen oso bolit. Eta garaipena jokalerik onena Sanker gol bat eta bi asistentziarekin. Arsenak irabazi du, Brighton galdu, Arsenal mendikatzen daukagu, Brighton tartetxo bat ireki diogu. Brighton punt... vale, Brighton puntu bat gutxiago, baina partidu bat gehiago enaten duelako. Sanker 8 gol hori da. Russo 6, Reitenek 4, Kirbik 3, Jarderrek 3,
eta hurrengo partidurako Harderrek ezingo du jokatu. Abena lagunok, hau izan da dena, espero gustoko esan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.